Alemaniak Europako armada konbentzionalik handiena bilakatu nahi du, potentzia militar berria, eta horretarako azken 80 urteotako berrarmatzerik handiena abiarazi du. Defentsaren gaian herrialdeko ahotsik prestigiotsuena denarekin batu gara, gobernuaren aholkularia den Carlo Massala irakaslearekin, eta uste du Amerikako Estatu Batuen protektoratu militarra amaitu dela. Europa garrantzia galtzen ari da Estatu Batuentzat, eta hori agerikoagoa eginda Trump poterera itzuli denetik. Funtsean Europatik erretiratu nahi du. Ez zeharo, baina esfortzu guztiak zentratu nahi ditu Asia Pazifikoan eta mendebaldeko hemisferioan. Horregatik, uste du Europak indarra hartu behar duela NATOren barnean. NATO Europartu, horrek esan nahi du ardura gehiago eskuratu behar dituela erakundearen egituran. Almen gehiago, hori dagoeneko gertatzen ari da, baina prozesua azkartu beharra dago. Massala berrarmatzearen aldeko ahotsik nabarmenetakoa da, eta derrigorrezko zerbitzu militarraren alde dago. Ez gara iritsiko NATOri hitzeman genizkion zifretara, alegia, 260.000 soldadu aktibo eta 200.000 erreserbista, borondatezko soldadutzarekin soilik. Zifrek gora egin dute, baina asko falta zaigu 2031 ditugun helburuetara iristeko. Baina badaki horrek belaunaldien arteko talka handia eragin dezakeela, dagoeneko milaka gaztek herrialdeko kaleak hartu dituzte, soldadutza eredu berriaren aurka, momentuz voluntarioa dena, baina zozketa bidez errekrutamendurako bidea irekitzen duena. Non eta Alemanian. Sinbolo nazionalak oso eztabaidatuak diren herrialdean. Inoiz ez dugu patriotismo alemanik izan, alegia gure herrialdearengatik harro sentitu eta defendatzeko prest. Berlingo memorial honek hiriaren askatzea gogoratzen du Armada Gorriaren partetik, alegia Bigarren Mundu Gerraren amaiera eta hamarkada luzez memoria historikoaren eta disuasio militarraren ikurra izan da. Baina azkenaldian tanke hauek esanahi berria eskuratu dute Alemaniak onartu duen berrarmatze historikoaren ostean. Baina zer gertatzen da defentsaren industriarekin? Gai alda industria tradizionala ordezkatzeko? Alemaniako BPGA azten lagun dezake, 0,5-etik 100 asko jota, baina ez da gai hilzorian dagoen automobil industria ordezkatzeko. Edonola ere, Alemaniaren paradigma aldaketak kezka sortzen du Europako herrialde askotan, eta horregatik nuklearrera itzultzeko aukera eztabaidatik kanpo dago. Alemania barruan ere ez du babesik aukera horrek. Arma nuklearra izango balu, berriz ere itzuliko ginateke Alemaniaren kuestio polemikora. Gauza bat da armada konbentzional indartsua osatzea, eta beste bat, Europako lehen ekonomiak eta biztanle gehien dituen herrialdeak arma nuklearra izatea. Hori onargaitza izango litzateke. This would be totally unacceptable for all other European countries.